Bueno, kasu honetan hirugarren bidalketarekin arituko gara. Bidalketa honek bi atasa ditu, bosta eta bosbe. Bost da, bi zatitan dago banatuta, eta hortik hasiko gara. Bueno, kasu honetan, oinarrizko edukia, lehen landutako oinarrizko edukia irisgarri dela bermatu eta ebidentzatu behar da. Horretarako, plantatutako jardueretan irisgarritasuna bermatzeko, da hobetzeko, neurri batzuk hartuko ditugu. Kasu honetan, oinarrizko materialean, ikusmen arazoren bat duen ikasleentzat audioen bidez jarduerak azaldu ditut. Eta gero, testu inguru baliabideetan, esteken ikusgarritasuna hobetu egin dut, testuarekin eta logoekin adierazi dut esteka mota. Hori ikusiko dugu orain. Bagara, kasu honetan. Bueno, kasu honetan, ariketetara joango gara directamente. Hemen, egin beharrekoan. Entzungo dugu txertatutako bideo. Egin behar den lehen ariketa. Bueno, entzun dugu modura, horre txertatu, ariketa bakoitzari bere audioa txertatu dugu. Gero, esan dugun bezala lehen, enlaceetan logoa jarri dugu, enlace motak desberdintzeko, eta horre monda, logoan, joaten gara bideoa. Bale, hori lehenengoko ariketan, bigarrengoko ariketan, hirugarrengokoan, hor biletan ere audioa da txertatuta dauz. Eta gero, balio gehigarrietan ere, hemen ikusten dira, txertatutako logoak eta enlazeak. Bale, gauzak horrela, joango gara, bigarren zatira, hemen sakontze dukia irisgarria dela bermatu eta bintzeatu. Kasu honetan, dokumentuaren irakurgarritasuna hobetu dut, grisez nabarmenduz eskatzen diren jarduerak, bestariketatik eta baliabideetatik berrizteko, eta gero baliabideetan esteken ikusgarritasuna hobetu dugu ere, lehen esan dugu modura testu eta logoekin adierazita. Horra joaten bagara, ikusten dugu hemen nola egin beharrak grisez jarri ditugun. Gero, hemen emonten badutzagu, ikusten dugu ere nola jarri dugu zen logoak enlace bakoitzean. Bale, orain joaten bagara, bigarren bost bera, bigarren estekara. Kasu honetan, aztarna digitala aztertu eta erritmo desberdinak identifikatu ondoren, zure sakontze eduki horretan egin zenituzten egokitzapenak argudiatu. Bale, taula bat eta 25 ikasle ditugu, eta hemen agertzen dira ikasle bakoitza zenbat ikusaldi egin dituen plataforman txertatutako materialean. Gauzak horrela, aztertuko ditu datu hauek, taulen dagotezen datuak. Taulatik ateratutako datuekin honako bereizketa hau egin dezakegu. Edukira 10 aldiz baino gutxiago sartu diren ikasleak, 25 ikasletik 21 dira, 84. Berdez jarri ditugu. Edukira 10-20 aldiz sartu diren taldeak, 25-tik 3 ikasle dira, 12, eta edukira 20 aldiz baino gehiagotan sartu diren taldeak, 25 ikasletik ikasle bat, 4. Hori gorri jarri du. Gauzak horrela argi dago bidatu dago zela azpimarratzeko. Bigarren multzoa, 10-20 ikusialdiekin laranjaz, eta batez ere 11. ikaslea 42 ikusialdiekin gorriz dagoena. Dena dela, datu horiek ez lirateke nahikoak izango ikasle baten edukian sartzeko izan duen arrazoia jakiteko. Pentsa genezake ikasle talde interesatuena gehiago sartzen direla, edo aitzitik edukia ulertzea gehien kostatzen zaien ikaslea gehiagotan sartu behar direla. Beraz hori gertatzearen arrazoiak anitzak izan daitezke. Edukia bermatzerako zaitasun kognitiboak, taldeko baten aniztasun funtzionalen bat edukitzea, utzikeria, motivazio falta.
gauzak horrela, utzitako aztarna digitalen hausnarketa egin ostean, komenigarria izango litzateke feedbacka ematea ikasle bakoitzari, jakiteko zergatik bizitatu duten edukia. Horretarako, honako konponbide hauek proposatuko dira. Edukiak egokitu ikasle bakoitzari, euskarriak egokitu eta errepasatu, zaitasuna dituzten ikasleekin saio bereziak egin, taldeak egokitu eta bar. Eta, hemen jarri dugu proposatuko edukia identitate digitalen aurkezpena eta txostena egiten ikastea zela, eta horretarako egindako lanaren txostena emandako minimoekin egin behar zuten, eta ondoren aurkezpen bat egin. Lanaren eta txostenaren esperientzi buruzko hausnarketa galdera batzu erantzun, da gero ikasleek txostena batez ere, eta aurkezpena egiten ikusteaz gain, beste helburu nagusitako bat beraien ezagutza digitalaren balorazioa izango da. Bale, eta hau izan da dena.